Iepa! Atxaldeon! Lagun guzik, oain bakarra bideo grabatzen nahi geha, dana gonbidatzeko datorren igandean, irailaren lauean, oain 2008 bigarren dute ontan, hemen txe, San Miguelen gure zonaldeko gurutzeen eguna ospatuko dugu. Den arziprestaldea zen, gaur egun pastoral barruti bat, baina azken finean gure inguruko 47 parrokiotako gurutze guztik gonbidatuta zaudete eta pertsona guztik eta baita ere beste lekutako jende guztiare gonbidatuta zaudete datorren igandean irailaren lauean gurutzen eguna hemen San Miguelen gure euskaldunon santutegi hainien maitatu hontan ospatzera. Eta honako programa izango dugu. Ordutegia, bai. 12 laurden gutxitan abituko dira gurutzeak uarte harakilgo pista aiatzen den kruzetik. Beraz, 150-200 metro izango die, handi gurutzeak abituko dira prozesioan santuarioraino. Gero 12, hau da aiatzean, penitentzi ospakizun bat izango da, nahi duten entzako, eta konfesatzeko aukera. Eta gero 12:30 meza beti bezala. Eta hoxe izango da, aurtengo programa, berriz ere bi urtez geldirik egondu gea, eta inalak egin behar ditugu gure usadioak eta mantentzen, galdu ez daitezen. Eta gero diru laguntza urtero bezala beti misiotako, eta beti pentsatzen dugu gure zonaldeko misioak ikotentzako, eta urten pentsatu dugu Ukraniako hango premietarako, han dudien garrak eta indituen txikizio guzik, eta familia esko dugu ezer gabe, eta pixkat horri laguntzeko bideratzea pentsatu dugu. Eta besterik gabe, denak gonbidatuta zaudete hemen irailaren lauean gurutzen eguna ospatzea. Guazene euskaldunak aralak.